guapeña, hemen gara, Iruñan, San Ferminetan, Iruindarro gaztepeñaren 10. urte hurrena ospatzen. Hemen hasiko da, topatuk, udan festarik festa egingo dituen bideoen emanaldia. Gora Iruña! Noiz hasi ote zen dena, 2004-ean, San Ferminak ate joka, dagoeneko zeudenean, arropa zuri gorria, txukun-txukun apalean. Gazteo geunden, festa gozatu nahian, amets bat zebilen egan, hiriko arresi artean, nervioak barrenean, testalda bat apatean, San Ferminak hasi ziren, baina ez betiko eran. Gure zigina eraikin grisez egina, are grisako litzake huemen egongo ez bagina. Beraz ospatu dezagun, peñakide eta lagun, elkarren ondoan beste amar urte inditzagun. Beraz ospatu dezagun, peñakide eta lagun, elkarren ondoan beste amar urte inditzagun. Lairo, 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 Euskal Herriko txiolaririk handiena eta famatuena! Kaixo. A ber, zenbat tuit daudez matxio barkatu engora San Fermin... Gazte San Ferminak hartagarekin! Zaki. Nola zakizula? Zizugarri, pio bat. Bosteon, gutxiago, gehiago? Gehiago, gehiago, gehiago. Eta erdia zuk egin dituzu? Ez. Ez, hauen sotz? Haupa! Bueno, zuek nongo giriak zarete, zuek abatxo itxura aukazu. Giri donostiarra geha. Bueno. Giko giriak, gaia bai, ama izuzkiak eta ondartza. Hori da. Eta zertan etorrizatu nahi duñera? Ba, ondo pasatzera eta bulto egitera. Bai, baina hemen ez dago manutxaotik. Horregatik, manutxaotik iesi gato zona. Baina nor betetze ditu urteak hemen? Ba, gora iruñak. Gora iruñak? Ez! Irindarro gaztepeinak! Topaturen lehenengo fana! Zer moduz? Oso ondo. Noiz igotzen dute topatukoek lehenengo notizia. Ze segundutan, ze egunetan, ze minutuzan? Eta gait, baina hau beti parrandan dode, hasi berando orduan. Kriston juerga, Kriston juerga! Bai. Tardun, ze bat zabe zure herria, parranda egin. Ba, festa hau biara azten dira, eta orduan montajetik libratzeko. Sandi gute lakabetik etortzen zaretela. Ona sukaldatzera. Bai, hori da. Eta zer nola engainatu zaituztete hemen lan egiteko? Ez gaituzte engainatu, esan digute eta bai, ez esan du horrela. Eta, bueno, lakabe da herri okupatu bat eta bertan produzitzen dute, jaten duten janaria. Hau guztia, zuek produzitu zue edo nola doa? Ez, gurea bai egiten dugu, ikusten dugu, baina hemen goaia ez da posible asko zen. Baina, bueno, zaitu gara, ba, hurbiletik, Nafarrotik erosten, ba, ezagutzen dugun ekoizlei eta horrela eta hemen lortu dugu ba janari hau. Eta bueno, goxoa dago, ez? Bai, hori uste dut. Hala esaten dute jendea. Ze masaje ona! Hori hori masajea! Bueno! Nongo giriak zarete zuek? Ba, erran dezakegunez, gu etorri geha, ba, ez geha eta erran ez, ba, Bilbotik. Bilbotik! Ah, bai, Bilbo! Iruñako periferian dagoen Berriozarren auzo hori, ez? Zer moa, zer bat hori dara mazkizu, lo egin gabe?
Lehergin gabe, ze hor du da orain? Goizeko zazpiak eta erdi, ba hor dut erdi. Joan nahi zentzierrora, eta, bueno, joaten gari nahi zentzierrora. Hora indikak ez da pasa, zazpiak baldin badira. Eta, bueno, gorko ze plan duzu? Gaur, ba, almuerziko, gero Elizara, eta, ta, ya está. Eta, gero familiarekin, amonarekin, bazkaltzera, eta, ya está. Elizarekin kriston juergoia egoten da, horre? Hombre, bai, bai, baina da, da gure momentikoa, familiaren momentikoa, eta claro, denok batera. Eta berzema, demora dara mazu lorik egin gabe. Lorik egin gabe, ez gaur lo inditu tordu pare bat. Formal, formal, nabil gaur. Bueno, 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 hemen daukago Euskal Herriko... Txorakeriak egiten Euskal Herriko hiru DJ-etako bat. Daude, DJ Bull, DJ L. eta DJ J. Nola egiten duzue Euskal Herriko txoko guztietan batera egoteko? Eta hori hiru balima da, nahikoa dira. Ea, zertza dute jainkoa... Ez gara gu bakarrik, ez gara gu bakarrik, Ziur zabete, ez zaite jainkoa bezala leku guztietan zaudetela batera. Ez gara gu bakarrik, Zintzan, zintzan hori. Hori porrotx, porrotxan! Apa borrotx! Kasetaria pizka serioko egon behar du, Kasetariak eta DJak ere, ikuste. Ez, DJak alaitzeko dago, Alaitzeko, kasetariak ere. Bai. Ez, konfiantza, Ja. Gora euskal musika orduan. Gora gu, tagu, tagu. Bueno, hemen gaude oraindik elektrotxarangarekin eta sorpresatxo bat daukagu urrengo herriarentzat. Desafioa! 24 ordutan elektrotxaranga bat montatu beharko duzue zuen herritako jaietan. Berdin zaigu nola, baina gurea ezingo duzue gainditu. Buen ekipo, gu orain Euskal Herriko urrengo jaietara goaz. Gora Iruindarro Gaztepeña, zorionak eta urte askotarako. Jaia bai, borrokare bai!